eguzkia eta euria, urri eguraldia. Hori dio ezaera zaharrak eta hala da. Goazen asteburuko planak eta tantak elkarrekin begiratzera. Larun batean, Aiara eta Artziniegako eliza batzuk goizean zehar irekita izango dituzue. Artziniegan kulturretxearen inaugurazioa. Laudion, Sagar eguna eta ez hori bakarrik Euskal Herriko dantzari eguna. Amurrion, Izan Amurrioren pasarela eta Antzokian Neura antzerkia. Urduñan, Urdu Folk Festival famatua. Igandean, Orozkoko urteroko mendi ibilaldi ederra duzue. Orbeko etxeak antolatuta memoria historiko jardunaldia, mendi irteera eta liburu baten aurkezpenarekin. Amurrion kilometroakera joateko autobusa eta minbiziaren aurkako martxa. Animatu parte hartzera. Badakizue agendaren info osoa non topatu aiaraldea.eusen eta plan ederronekin urriari ongi etorri beroa emango diogu.